eta 3. Kaixo lagunok, ni zua naiz, Eibarko neskatila bat, eta 10 urte ditut. Gaur, esplikatuko dizuet, ura oso disolbatzaile ona dela. Materiala. Lehenengo, baso gardena beharko dugu. Baso gardena baso transparentea da. Gero, botila bat urez beteta. Solutoa, ni soluto bezala azukrea aukeratu dut, eta kutsarilla bat. Lehenengo, baso gardenera ura bota. Gero, azukrea. Kutsarillarekin. Eta nahaztu. Nahastatuko dugu pizkatxo bat. Eta disolbatu egiten da, baina pizka bat azpian gelditzen da. Hobeto nahastatzen badugu, disolbatu egiten da. Bueno, lagunok, zuek ere ahalko duzu egin, beste soluto batekin. Agur eta hurrengo